Kaixo, ongi etorri Scratchen bideo berri batera. Bideo hontan beste jolas berri batekin hasiko gara. Oraingo hontan ideia da escape room moduko bat egitea. Eta honetarako, nik gai bat aukeratu dut, baina bakoitzak aukeratu dezake nahi duen gaia. Vale? Nire kasuan, helburua izango da desertu baten irten ezinik gaudelarik, ateratzea lortu beharko dugu. Orduan, horretarako, lehenengo gauza, hasiko gara, eta hasiko gara beti bezala katuak kentzen, eta sortuko dugu lehenengo pantaila bat, hasierako pantaila bezala, eta play botoi batekin. Play botoiari ematen diogunean, orduan hasi beharko da jolas, ez banderari ematerako. Orduan, goazen pantaila hori sortzera, margotu egingo dugu, eta adibidez, desertua denez, balako marroi moduko bat edo jarri dezakegu. Eta hemen bertan titulua. Titulua jartzeko, honekin. Nik deituko diot, kolore aldatuta. Escape Desert. Adibidez. Bakoitzak, esan dugun bezala, nahi duen koloriak erabili ditzake, nahi dezuen izena jarri, nahi dezuen gaia aukeratu. Nire kasuan, horrela utziko dugu, pixkat simplea da, baina, denbora ez galtzeko gehiago. Hemen, bakoitzak hori, nahi duena jarri dezake. Orduan hau, horrela esi utziko dugu, simple, eta jungo gara, orain play botoia sortzera. Play botoia sortzeko, ez dugu hemen marraztuko. Egingo duguna da, objektu bezala margotu. Eta adibidez, izan daiteke, ez dakit, borobil marroi bat, edo, beste kolore batzuk aukeratu ditzakezu, Eta play bat egingo dugu marratxoekin margotuta. Gerturatuko gara pixkat lupakin. Eta gutxi gora bera. Ez da perfektua, baina balio dezake. Aldatuko dugu kolorea. Horrela adibidez, Escape Desert, ja dakagu titulua, dakagu botoia prest, eta goazen marrastera baita lehenengo pantaila izango litzakena. Nire kasuan, marrastu beharrean, dakat internetetik deskargatuta. Zuek nahi izanez gero, internetetik deskargatu ditzakezu gauzak hemen. Bilatu dezakegu desert o desertua, edo ingelesez bilatuta hobeto. Eta, hauetakoren batek igual balio dezake. Ideia da, goitik ikusita bezala egitea jolasa, orduan ez da inerresa izango bilatzea. Igual, top view jarrita, edo top down, aukera gehiago eduki ditzakegu. Hemen daude aukera ezberdinak, agian balio dezaketenak. Baina, nik jadakat bat deskargatuta, eta hemendik kargatu dezakegu. Kargatu fondo bada, así que hemen adibidez, kargatu atzeko iala, eta nire kasuan egongo da hemen. Hemen. Desert bat. Abrir. Eta gutxi gora bera, hau izango da nire fondua. Ez du pantaila guztiz hartu, orduan hemen bihurtu vektore ematen badiogu,
Halko dugu pixkat tamaina handitu. Vale. Eta honekin ja dakagu gure desertua sortuta. Listo. Oin, jungo gara berriz ona, eta ja hasiko gara programatzen play ematerakoan pantaiaz pasatzeko. Habia aurrekotan antzeko zerbait ikusi dugu. Orduan, egin beharko genukena da, guazen playra adibidez, izena aldatuko diogu, play izena jarri dezakegu adibidez, play, eta listo. Orduan, hasieran, jolasa hasten denean, agertuko den fondua izan behar da hauxe. Guazen fondotara segundo bat, eta izenak aldatuko dizkiogu. Gero hobeto bere izteko. Hasierako pantalla desertua eta bueno, gero egingo dugu besteren bat. Orduan oin bai, guazen playra banderan klik egitean, hasieran agertu beharko zaigu atzeko iala hasierako pantailaren, vale? Oin ematen diogunean hasierako pantaila jarriko da. Eta aparte, guazen jartzera aparte, play botoia kokapen honetan agertu dadila. Hemen 0 jartzen badugu erdira jungo da, eta horrela ondo dago. Vale. Hau jarri ondoren, dakagun aukera da erabiltzia pertsonai honetan klik egitea. Vale, pertsonai jartzen du, hemen dauzkagun objektu guztia pertsonaiak dira. Kasu honetan hau ez da pertsonai bat, baina bueno, horrela agertzen da, vale? Orduan, egin beharko duguna da, pertsonai honetan klik egitean, pertsonaia, bueno, kasu honetan play botoia desagertu egin beharko da, eta hurrengo pantailara pasatu. Orduan, jarriko dugu eskutatzeko, beraz hasieran erakusteko jarri, eta eskutatu ondoren aldatu beharko du atzeko iala desertura. Vale, orduan, horrela hasiko ginateke, eta play ematerakoan, ja, desertura aldatuko ginateke. Vale, listo. Ja, hasierako pantaila eginda, nahiko erresa da. Orduan, guazen ja jolasakin hastera. Jolasakin hasteko lehenengo beharko duguna da, gure pertsonaia. Kasu honetan sortu egingo dugu, eta gero programatu. Orduan, pertsonaia sortzeko, margotzera jungo gara, margotu, eta egingo dugu pertsonai bat goitik ikusita egongo balitz bezala. Eta horretarako, modu errexena da, borobil moduko batekin egitea. Oin ikusiko zuen pixkat, zein da ideia. Egingo duguna da, margotu. A ber, kolore ezberdinekin. Nire kasuan izango da gris antzeko bat. Hortxe. Gris iluna. Hemen jarriko diogu gris argixeago bat. Vale. Eta hola ningo duguna da degradatu bat, eta ematen du pixkat, hori, pertsonaia dela borobila bezala, ez, degradatuakin. Ematen dio irude efektu pixkat. Orduan, hau izango litzateke burua edo, eta hoen jungo gara sortzera besoak. Vale, hau izango litzateke sorbalda edo. Hemen beste bat. Igual kopiatuko dugu berdina gelditu dadin. Kopiatu, itxatxi. Vale. Hauek izango dira sorbaldak edo. Eta oin zapatilatxo batzuk edo jarriko dizkiogu. Edo zapata batzuk. Adibidez izan daitezke marroiak edo. Horrela.
marroiak. Hau degradatu degradatu aldatuko diogu bintzat. Hortxe hor nora geratzen den. Ez alderantziz. Emango diogu buelta. Eta, oin bai. Hemen. Hankatxo bat. Eta, guazen bikoiztera. Eta jarriko diogu beste bat hemen. Bale, orduan. Dazkagu hankak, sorbaldak eta besuak edo, eta oin eskutxo batzuk edo falta zaizkigu jartzeko. Honetarako kolorea erabiliko dugu osoa, degradatu gabe. Eta saiatuko gara holako arroxa moduko bat edo jartzen. Horrela. Eta izango da, bolatxo bat. Vale, bat. Eta bikoiztu dezakegu. Kopiatu, itxatxi. Berdina geratu da. Vale, listo. Pertsonaia eginda. Oin, hobeto geratzeko hartuko dugu burua. Eta emango diogu aurre aldera juteko. Eta holan, geratuko da burua gainetik. Eta beste guztia azpitik bezala, bai? Hemen fijatzen bagara, goitik ikusita itxura ematen du, ez? Pertsonai bat izango balitz bezala. Vale, listo. Pertsonaia eginda. Oin, egingo duguna da, tankera edo disfraz berri batzuk sortu, hau bikoiztuta, honekin mugimendua simulatzeko edo, mugitzen dela simulatzeko. Orduan, hartuko dugu, adibidez hau, eta mugituko diogu pixkat peso bat atzera, beste bat aurrera, eta hemen hanka bat aurrian, eta beste bat atzian. Eta berdin egingo dugu beste honekin, baina kontrakoa. Hanka hau atzera, bestia aurrian, eta kasu honetan, hauxe aurrera, eta bestia pixkat atzera. A ver. Hau alderantziz. Hau aurrera. Eta hau atzera. Bale, ben bai. Ikusten nola ematen duen pausuak ematen ditula bezala. Hori da erabiliko duguna gero. Mugitzen denean itxura emateko pausuak ematen dituela. Pixkat gero probatuko dugu eta hobetuen geratzen dena horrekin geratuko gara. Vale. Eta ja, hasiko gara programatzen. Programatuko dugu pertsonaia, kasu hontan, geziekin mugitzeko. Baina, ez da hasiko banderan klik egitean. Hau da, pertsonaia ez da hasi behar martxan. Gainera, hemen hasieran agertzen zaigu, hasieran lehenengo jarriko duguna da eskutatzeko, eskutatu, eta play ematen dugunean agertu beharko da. Orduan, nola egingo dugu hori? Aurreko bideoan ikusi genuen bezala mezu bat bidaliz. Orduan, bidaliko dugu play botoiari klik egitean, bidaliko diogu mezu bat, esaten, hasi jolasa. Ados. Eta honek jasotzen duenean hasi jolasa, orduan bai, erakutsi egin beharko da, eta ja hasiko gara hemen programatzen mugitzeko. Agarra ondo da bilen, play, bale, agertu da. Txikitu ingo dugu pixkat, 60 edo, 70, hortxe, eta ja programatu dezakegu. Horretarako, erabiliko dugu etengabe eta baldin. Eta baldin bakoitzean, guk nahi dugun gezia edo tekla erabili. Orduan, lehenengo, adibidez, tekla sakatuta,
Eta erabili ditzakezue bai WASD, bikoitza ASD, diala jolasetan erabiltzen dian beste kontrol batzuk, edo zuzenean geziekin, nik geziekin egingo den. Gorako gezia tekla sakatuta dagoenean, egingo duguna da, apuntatu goraka, eta mugitu, adibidez, 5 pausu. Vale, eta hau gezi guztiekin. Behera gezia sakatzen dugunean, beherantz begiratu. Eskuinera gezia sakatzerakoan, eskuinera begiratu, eta ezkerrera gezia sakatzerakoan, ezkerrera begiratu. Vale, probatuko dugu. Eta ikusten da nola ja mugitzen den guk begiratzen dugun aldera. Oin faltako litzaiguke egitea pertsonaia mugitzeko. Osea, pausotxuak bezala emateko. Honetarako modu ezberdinak daude, baina niri gehien gustatzen zaidan modua eta motzen geratzen dena da oin ikusiko duguna. Egingo duguna da banderan klik egitean eta baldin erabili. Barkatu. Baldin erabiltzeko ia beti etengabe erabiliko dugu. Oso kasu gutxitan erabiliko dugu zuzenean baldin bakarrik. Orduan, baldin, etengabe eta baldin. Eta hemen egingo duguna da erabili hauxe, berdin, eta hemen barkatu berdinez, edo, eta hemen jarriko ditugu aukera dauzkagun tekla guztiak. Gora, behera, eskuinera, eskerrera. Oin ikusiko duzu zertarako. Lau behar ditugu, hasi que bat, bi, hiru, lau leku, eta bain bai. Gorako gezia sakatuta baldin badago, edo behera gezia, hau barkatu, ahaztu zait, eta baldinez erabiliko dugu, baldin eta bestela. Oin ikusiko dugu zertarako. Baldin, hauetakoren bat gertatzen bada, hau da, gorako gezia sakatu, beherako gezia, eskuinera, edo eskerrera sakatzen baldin badegu, aldatu beharko da itxura edo. Hemen dauzkagu hiru itxura, egin dezakegu bi modu ezberdinetara, baina bueno, hau da pixkat modu zaila, baina hobeto geratzen da. Orduan, gora gezia, bera gezia, eskuinera gezia edo eskerrera gezia tekla sakatuta baldin badago, egingo duguna da, hemen jarri, aldatu tankera, bira, itxaron, 0.1 segundu, eta aldatu tankera irura, eta itxaron 0.1 segundu. Hau segatik, ibiltzen garenean ez dugu nahi lehenengo tankera agertzea. Ibiltzen garenean ez dugu nahi geldi egongo balitz bezala agertzerik. Horregatik da guzti hau, bale? Orduan, tankera bi eta tankera hiru agertuko dira geziak sakatzen ditugunean, eta geziak sakatzeari uzten degunean, hau da, hauetakoren bat ere ez degunean sakatzen, hemen bestelan jarriko dugu tankera bat agertzeko. Orduan oin, agertuko da ez gabiltzan ez teklarik sakatzen, agertuko da lehenengo tankera, eta hemen segundu pixkat gehiago jarriko dizkiogu, 1.15 adibidez. Orduan, edozein tekla sakatzen degunean, tankera aldatzen jungo da. Ez dabil perfecto, baina hori da ideia. Eta gelditzen garenean, hankak aurrian agertuko dira. Guztia balko genuke
erraztu, eta egingo dudana da hemen zuek ikusteko beste pertsonai baten egin beharko litzatekena da jarri zuzenian. Nahi duenak indezake horrela, zuzenian jarri baldin, edozein gezi sakatzen degula urrengo tankera. Orduan oin, ikusi, fijatu B kontan, pixkarraro geratzen da, guazen jartzera denbora. Ikusten nola B-ko geziak, osea, B-ko pertsonaia pixkarraro dabilen aurreko bi hankak ere jartzen dituelako. Zuek indezakezuena da, pertsonaia nik indudan bezala, egin beharrian, egin bakarrik, bi hanka aurrera eta bi hanka atzera, eta honela programatuz gero, edozein tekla sakatzen dugunean, urrengo tankera eta itxaroan 0,5 segundu, eta honekin bai, badirudi mugitzen dela. Baina, hori, desberdintasuna da, modu honetara, lortzen degula pertsonaia geldi dagoenean bi hankak aurrera jartzia, eta beste erara, beti geratuko da hanka bat aurrera eta bestia atzera. Vale, ba hori da ezberdintasuna. Nik bigarren hau ezabatuko dut, eta geratuko naiz lehenengoakin. Vale, ikusten dugu gutxi gora bera ondo dabilela. Eta honekin ja, lehenengo bideoa amaituko dugu. Urrengo bideoan jarraituko dugu escape room edo escape desert honekin, eta jarriko ditugu beste objektu pila bat, eta ikusiko dugu nola hasi programatzen, bale? Bueno ba, urrengo bideora arte, agur.